Arratsalde on dizuela guztioi, gaur Bernarte Etxepare ikastetxera hurbildu gara, bertan inauteriak ospatu behar dituztelakoan, erreportai txiki bat egitera. Ikasle, irakasle eta guraso askorekin hitz egiteko aukera izango dugu. Ipini orain, baina gero kendu, Bueno, hemen izkutatuta dugun pertsona, nor dugu? Bueno, ni Jakagorri deitzen naiz, Jakagorri da txantrean aurten atera den pertsonai berria, eta ni naiz Mikel, Bernarte Etxepare ikastetxeko zuzendaria. Ondo da? Kenduko duzu? Ez? Momentu bat. Ondo da, Mikel. Bueno, konta eguzu, zein da gaurko planteamendua? Bueno, urtero bezala, kale jiratxo bat egingo dugu gero, orain goizean egin duguna izan da pixka bat desfiletxo bat, umeek erakusteko beraien mozorroak eta hemendik ordu erdi batera edo, aterako gara txantreako, eguraldiak uzten badigu, txantreako kaletan barna, desfiletxoa egitera, baina kalean, auzoan barna, jendeak gurasoak eta parteatzen. Eta aurretik ere nola antolatzen dituzuen inauteriak, auskalo? Zenbat denborarekin antolatzen dituzuen, mozorrak egin, dena prestatu, nola izaten da? Bueno, normalean gabonetatik bueltan ja, oraintzero bukatuta, hasten gara inauteritan pentsatzen, gehien bat mozorroak geretan prestatu behar dituztelako, eta gainera proiektu batzuen bidez umeek eurek egin behar dituzte, orduan horrek denbora eramaten dut. Bota 3 astez edo egoten garela, 2-3 astez prestatzen. Eta mozorrak egiten dituzte geletan? Bai, orokorrean bai, gehienetan bai, gauza batzuk etxean. Eta beste batzuk gara, baina saiatzen gara umeek eurek bizitzea edo egitea behintzat mozorra horren ez baldin bada guztia, ahalik eta zaki. Eta usai goxo hau ere, nondik dator? Hori baditugu guraso oso jator batzuk eta txistorra prestatzen dute ikastetxeko ikasle eta irakasle guztientzako horrelako egunetan, bai horrentzero egunean eta baita. Eta noiz jaten duzu, Orain ari dira lehen hezkuntzakoak, handirenak ari dira orain jaten eta txikienek jandute ja, ordu erdi edo. Eta gero, kale jira? Hori da, gero kale jira eta bueltan ja Mielotxin erreko dugu eta, 5 eguneko edo opor txiki batzuk hartu ditugu. Nun erretzen duzu Mielotxin? Patioan erretzen dugu urtero. Ateratzen dugu gure Mielotxin politena ez dugu ateratzen, izaten dugu beste bat, eta horri zu eman eta listo. Primeran. Ondo pasako dugu, orduan. Eskerrik asko, Mikel. Zuei, agur.
Zer egin behar duzu kontatu, ber? Txistorra da, eta asustatu lehenengo mailak eta beste batzuek, eta ongi pasatu. Batzuk egiten dute panero eta joango gara kale giratik, eta momotxorroa. Momotxorroekin eta zer dira momotxorroak? Norbait mozorratuta. Bueno, kontatu! Zer egin behar duzu gaur? Pues orain patioan eta jolastu. Bai, eta ondoren ze egingo duzue? Hemen oso usai goxoa dago. Txistorra. Txistorra jango duzue? Eta zer gehiago egingo duzue gero 11:00 Kale gira. Eta zer egiten duzue kale gira horretan? Ematen diogu erremien utzi. Ematen diogu buelta auzoara. Eta gero erretxekatzen denean erretzen dugu mielotxin. Eta nola, egiten duzue mielotxinen erretze hori? Jartzen dugu zutan. Eta zuan egiten duzue geletan? Patioan. Kaixo? Kaixo, Zein da zure izena? Irantzu naiz. Irantzu konta jazu zein den gaurko berezitasuna? Gaur hemen gaude Bernardo Etxepare, iauteriak ospatzen urtero bezala, eta hoxe gaur festa eguna, kultura eguna eta Euskal Herriko eguna. Irakaslea? Irakaslea naiz, bai, hemen dara matea 10 urte, da, pozik, olako egunetan pozik, eta bestela ere. Inauteriak beti pozik hartzen dira? Hoxe, nik uste baiez, festarako eta gure kultura ospatzeko eta parada polita eta gustora, ni neu oso iauterizalea nahi eta gustatzen zaiz, bai. Gaurko asmoak orduan 11:00 aurrera? Gaurko asmoak, orain egingo du txistorra jan, gero pixka bat kale gira hor auzoan, auzokideekin, auzokideak ere elkartzen dira, auzoan egongo dira orain elkarteetan 11:00 hartzen eta hori, eta gero egiten dugu hemen bueltaxa bat eman, eta gero hoxe, hemen gero dantzak pixka bat ola musikarekin, ola taldeka eta algaran da ateratzen den bezala, eta hoxe, eta gero ja, eguerdian auzoko iauteriekin elkartzen gara, eta auzo guztian badira gauzak, Baskaria dago. Badira baskariak, herri baskariak, nik uste dut 3-4 elkarteetan, arratzaldean badago kale gira, arratzaldeko 6:00 auzotegitik aterako dena, eta gero maskara da, 7:00 Eskaba plazan, hori iauteriak pizten, ari gara hemen txantrean auzoan, da gustora, gaurko eguna edarra. Ongi pasa! Bale, eskerrik asko! Lizarba, konta idazu. Zer egin behar duzu gaur? Dantzatu eta zer gehiago. Hemen oso usai goxoa dugu, ez? Txistorra jan behar duzue? Kaixo, zer ez zure izena? Oier. Bueno, Oier, konta idazu pixka, xaloa telebistari kontatu jozu. Zein da gaurko eginkizuna? Zer egin behar duzu inauterietan? Naturez
Aurretik esnatu zaretenetik zer egin duzu? Mozorrak prestatu, etorri zaret ikastetxera, eta gero hemen ja, zer egin duzu? Jarri gela musika eta egin dugu txano bat, korna bat eta isopo bat. Zer gehiago, azkena? Isopoa. Eta zer da hori? Da nola makin bat, periodikoarekin egina eta gero ditu gaiak. Eta zer darako ere biltzen duzu? Ba, pues, jolasteko. Egongo gara kalejiratik oskotzen eta gero etorriko gara.
seme bat dut, 4 urtekoa. Eta zer egiten dute orain, kale jira? Bai, kale jiran, bakoitzak badu pertsonai bat, mitologikoa edo kulturakoa, eta hola zen. Bueno, eta gero buelta ikastetxera eta bertan zer egiten dute? Gero miel utxin erreko dute, 12 erdiak alea uste dut, eta hori bukautakoan, oporrak. Ongi pasa, disfrutatu. Bai, esker. Gaurko eguna, berezitasuna, eta ea seme alabak dituzun hemen, eta zer inkiztun duten gaurko egunean? Alaba txikia, laugarren mailan, hemen etxeparen, eta postozik, eta gaur, ilusio handiko eguna da guzientzat, txikientzat, familientzat, irakasleentzat, eta gainera zoragarri atera denez, denon, gozatzera. Asteburuan dituzu hemen baita ere jauteriak txantrean? Gainera, urten txantrean jauteri berriak izanen ditugu. Bai, auzolanean, hemen auzolagun kuadria handi bat aitu da lanean, jotake, eta berreskuratu dituzte pertsonaia historiko batzuk, Jakagorri eta Cuatro Mangas lapurrak. Eta hoien inguruan egin dute antzerki obra bat eta historio polit bat, elkartasuna eta mila balore eta azpimarratzen dituena. Eta horren inguruko maskarada edo antzerki obra izanen da gaur arratsaldean 7:00 Euskaba plazan. Eta gero, aurretik kale jira izanen da, eta bihar egun handia ere bai, karrozen eguna, karroza pila, zoragarria gainera, prestatzen ari dira. Eta Jakagorri eta Cuatro Mangas lapurrak ere joanen dira, noski, eta gauza berria eta polite. Eta gainera guraldi honekin? Momentuz bai, a ber, ia aguantatzen dut. Primera, ongi pasa. Bai, eta eskerrik asko. Zergatik jazten zara horrela, kontaiozu? Pues hemen ikastolako jendearekin kale jira bat egiten ari gara, eta gero arratsaldean gehiago. Eta parte hartzen duzuzuk ere, edo bakarrik ikusten? Bai, arratsaldean ere, bai, egingo dut kale jira. Orain bazkaria duzue? Ni momentu umeekin egonen naiz, eta gero arratsaldean pixka bat suelta egingo dugu. Umeak dituzu hemen? Bai. Eskolan? Bai. Osek egun polita gaurkoa, disfrutatzen egongo dira, Bihar gehiago. Bai, ongi pasa, eskerrik asko. Venga, zuri.
¡Vea fuerteago! Bat, bi eta hiru. Ez du sinisten hori denik fuerteen abestu dezakezuen. Txoritxo batek esan dit, Ferminek ez duela Minotxinerreko indartsuago ez bali baduzu abesten. Horra lehinak eta Fermin. Eta zergatik erretzen duzuen nire lotxin?